Bueno, orain ez handoa moduan, ezta? Argi dago garai berri batetan gaudela, zorionez. Eta beraz, egin behar ditugu, behar diren gogoetak guztion artean, eta alegin bat egin adostasunaren alde. Baina horrek ez du esan nahi, azken batean orain arte lortutako adostasunak alde batera utzi behar ditugu. Alde horretatik, Getxoko udalerrian hartu ziren bi erabaki oso garrantzitsuak, alde batetik terrorismoko biktima guztiei omenaldi bat egitea urtero, eta bestaldetik bai frankismo eta bai guda zibileko biktime guztiei beste omenaldi bat egitea urtero. Beraz, horretan jarretuko gera, eta gero beste planteamentu batzuk gertatzen baldin badira eta adosten baldin badira, guk beti pres. Nire mezua oso garbia da, ni beti batzeko pres nago. Eta alde horretatik jarraituko dugu lan egiten.